Logaritmoen propietateak. Logaritmo bitar. Lau bider 8. Hau da, logaritmo bitar 32 egin daiteke. 5. Zergatik, bi oinarriari jarri behar zaion berretzailea 5 da, 32 zenbakia lortzeko. Propietatea. Biderketa baten logaritmoa. Hau da, logaritmo biderketarena, logaritmoen batura. Aplikatu behar diogu ariketa honi. Logaritmo bitar lau bider 8, lehen hau egin dugun bezala, baina propietatea aplikatuz. Logaritmo bitar eta biderkagaiak banandu egiten dira. Orduan, biderkagai bakoitzaren logaritmoen batura. Logaritmo bitar lau bida, logaritmo bitar 8, 3 da, 5. Soluzio berdina ateratzen da, baina oraingoan propietatea erabili dugu. Biderketa baten logaritmoa, logaritmoaren segidan biderketa bat baldin badago, biderkagaien logaritmoen batura egiten da. Eta soluzio berdina lortzen da. Hau da, biderkagai baten logaritmoari ezartzen diogu beste biderkagaiaren logaritmoa. Logaritmoaren segidan zatiketa dagoenean. Logaritmo bitar 8 zati lau. Egin daiteke logaritmo bitar 8 zati lau bida. Logaritmo bitar bi bat da. Zergatik, bi oinarriari jarri behar zaion berretzailea bi balio lortzeko bat da. Zatiketa baten logaritmoa, bigarren propietatea. Logaritmoaren segidan zatiketa bat baldin badaukagu, logaritmoen kenketan bihurtzen da. Zenbakitzailearen logaritmoari kentzen diogu izendatzailearen logaritmoa. Praktikoki, logaritmo bitar 8 lauren, hau da, zatiketa badago logaritmoaren segidan. Bihurtzen da, kenketa. Zenbakitzailearen logaritmoa, ken izendatzailean dagoen zenbakiaren logaritmoa. Logaritmo bitar 8 3 da, logaritmo bitar lau bida, 3 ken 2 bat. Soluzio berdina lortu dugu. Hirugarren propietatea. Berreketa baten logaritmoa. Logaritmoen segidan berreketa bat dago. Eta hau egin dezakegu horrela. 4 ber 2, 16. Logaritmo bitar 16 lau da. Zergatik, 2 ber lau 16 da. Hau da, bi oinarriari jarri behar zaion berretzailea 16 balizateko lau da. Logaritmoak berretzailea eskatzen dute. Berreketaren logaritmoa ditzen zaio. Zergatik egin daiteke, ariketa berdina, propietatea aplikatuz. Hau da, logaritmo bitar 4 ber 2, berreketa. Logaritmoaren segidan berreketa badago. Ahazten dugu berretzailea, kentzen dugu berretzaile honetatik, hemendik, eta ikusten dugu ze logaritmo gelditzen da. Logaritmo bitar lau. Kopiatzen dugu logaritmo bitar lau eta kendu dugun berretzailea, logaritmoaren aurrekaldean jartzen dugu logaritmo horretatik lortzen den zenbakiari bidertzen. Bi bider logaritmo bitar lau horretatik ateratzen den zenbakia edo balioa bi da, zergatik bi oinarriari jarri behar zaion berretzailea lau bali izateko bi da. Bi bider bi, lau soluzio berdina lortu dugu. Zer gertatzen da logaritmoaren segidan erroketa dagoenean? Kasu horretan, berdin-berdin. Erroketa, berreketa bihurtzen da, 4 ber 1 3 errotzailea dator 4 zenbakiaren berretzailea zatitzera. Eta orain, logaritmoaren segidan berreketa bat dago. Berreketa baten logaritmoaren propietatea aplikatzen dugu. Izango litzeke, logaritmoaren segidan dagoen berreketa hartu eta berretzailea tapatu, kendu. Kopiatu logaritmo bitar lau berdinketaren segidan eta aurrekaldean ezartzen diogu kendu dugun berretzaile hori 1 3 logaritmo horretatik ateratzen den zenbakiari bidertzen. 1 3 bider logaritmo bitar lau bida, goikoa goikoarekin azpikoarekin 2 3 erantzen da. Praktika. Kopiatu kuadernoan ariketa guzti hauek, hasi kopiatzen. Logaritmoa ber 2. Logaritmoaren segidan berreketa badaukagu. Zer esan dugu berreketarekin egiten dela, berretzailea tapatu eta logaritmoa idatzi. Berretzailea logaritmoari hasieran aurrekaldean bidertzen jarriko diogu. 2 bider logaritmoa. Logaritmo amartarrak erabiltzen ditut hemen. Oinarriarekin nahastu gabe amartarrakin erresago egingo degulakoan. Logaritmo erroa. 2 erroa. Logaritmoaren segidan erroketa dago. Berreketa bihurtzen dut. 1 zati 2 errotzailea berretzaileari zatitzera. Berretzailea daukat berreketa baten logaritmoa, berretzailea hartu, kendu eta idatzi logaritmoa hasieran bidertzen 1 biren berretzailea. Beste bat, jarritu kopiatzen. Logaritmo, 3 erro, a ber 2 zati c de ber 2. Hasten gara.
Logaritmoaren segidan erroketa badago, berreketa bihurtzen dut. Hau dena parentesi batean sartu, berretzailea bat, zati 3, errotzailea. Orain, berreketa baten logaritmoak duen propietatea aplikatzen dut. Berretzailea tapatzen dut, eta gelditzen da logaritmoa idazten dut. Berretzailea bat 3 jarriko diot logaritmoari hasieran bidertzen. Bat 3rekin bidertuko dugu logaritmo honetatik ateratzen den guztia. Logaritmoaren segidan jarraitzen dugu ariketarekin biderketa, zatiketa edo berreketaren bat dagoen bitartean. Zatiketa da. Zatiketa bat. Zatiketa kenketa bihurtzen da. Orduan bat 3 honek bidertuko du logaritmo honetatik ateratzen den guztia. Zatiketa baten logaritmoa logaritmoen kenketa bihurtzen da. Zenbakitzailean goran dagoenari kentzen diogu izendatzailean dagoenaren azpian duenaren logaritmoa. Logaritmo A ber bi B ken logaritmo C de ber bi. Kortxete bat 3ren zatikiak hau guztia bidertu behar duelako. Logaritmoaren segidan biderketa. Beste biderketak batuketa bihurtzen dira. Kontuz, minus hau dago, esan du, kendu behar dela logaritmo honetatik ateratzen den guztia eta logaritmo honetatik batuketa bat aterako da. Logaritmoaren segidan biderketa badagoelako. Idazten dugu, bat 3ren bider kortxetea. A ber bi gehi logaritmo A ber bi gehi logaritmo B. Biderketa batura bihurtu dugu, batuketa. Ken, hemendik ateratzen den guztia beste kortxete baten edo parentesi batean. Biderketaren logaritmoa, logaritmo C gehi logaritmo D ber bi. Zer gelditzen da aplikatzeko? Logaritmoaren segidan berreketa, logaritmoaren segidan berreketa. Berreketaren propietatea. Berretzaileak kendu eta logaritmoaren hasieran jarri bidertzen. Berretzaileak kendu eta logaritmoaren segidan aurrean jarri bidertzen. Hasten jarraitzen dugu. Bat 3ren bider kortxetea bi logaritmoa gehi logaritmo B. Ken minus honek kortxetaren barnean dauden guztien ikurra aldatzen du. Minus bider plus, minus, minus bider plus, minus. Ken logaritmo C, ken bi hau aurrekaldean jartzen diogu, bi logaritmo D. Ariketa bukatu da. Ikaslearentzat kuadernoan jarraitzen dugu. Saiatu zu ze horri egiten, logaritmo. A ber bi bider B, zati C. Zuzenketa. Zatiketa baten aurrean, logaritmoen kenketa. Goikoaren logaritmoa ken izendatzailean dagoen C horren logaritmoa. Jarraitzen dugu, logaritmoaren segidan biderketa, zatiketa edo berreketa baldin badago, propietateak aplikatzen jarraitzen dugu. Biderketa bada. Orduan hemen indikateratzen da, lehenengo biderka gaiaren logaritmoa gehi bigarrenarena. Kopiatzen dugu, ken logaritmo C. Jarraitzen dugu propietateak aplikatzen, logaritmoaren segidan berreketa badago. Berretzailea ahaztu, kendu eta logaritmoa kopiatzen dugu. Aurretik jartzen diogu bidertzen, kendu dugun, ahaztu dugun berretzailea. Orduan geldituko da, bi logaritmoa gehi logaritmo B, ken logaritmo C.